Egunon guztioi, Ana Pikaio Perez nauzue, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria. Eta gainera, bizilaberekin tailerrak egiten ditut gazteen artean ikerketa sustatzeko. Gaur, hemen, bi esperimentu ikusiko dituzue eta gero azalduko dizuet zeintzuk diren nire ikerketa lerroak. Bueno, aipatu bezala, bi esperimentu egingo ditugu. Eta etxean egiteko esperimentuak dira, gero zuen lagunak harritzeko. Lehenengo esperimentuaren materiala hurrengoa da. Lortu behar duzue plater bat, etxeko platerra, ez du importa, berdea, txuria edo urdina, laua edo ondoa, eta urbazu bat, bai, kristalezkoa, ez du importa tamainak, nik hartu dut aurkitu da lehenengoa, eta gero kandel bat, edozein kandel mota, bale? Nik etxean neukan bat hartu dut. Eta honez gero, hartu behar dugu bai ura, txorrotatik datorren ura, bai, materiala dut guztiak etxean dauzkagu. Eta orduan, bota behar dugu platerrean ur pitin bat. Bale? Nik askoz politago egiteko esperimentua, ekarri dut baita ere tinta koloratzailea, baina ez duzu ezertan erabili. Nik garrazia gehiago ematen diolako esperimentuari ekarri ditut. Orduan, demagun nahi dudala kolore bat sortu. Demagun berdea, zelan lortzen dugu berdea? Botako diot, tanta bat urdina, zabaldu nahi baldin badu, ur tantatxo bat, eta gero, adibidez, horia, ez? Horia eta urdina nahaztean ze kolore lortzen dugu. Berdea. Hala ere, eskuak zikindu ditut, baina hori da esperimentuaren parte. Nahaztuz gero zer lortzen dugu? Ur berdea, bai? Pozoian antzeko ura daukagu hemen. Bueno, orduan orain zer egin behar dugu. Oin, kandela bat daukagunez, piztuko dugu kandela. Ea pizten den, hartu duzua. Bale. Orduan orain, egingo dugu esperimentua. Esperimentua oso erreza da, baina gertatuko dira bi fenomeno. Ea gai zareten, esaten ze bi fenomeno gertatuko diren, bai? Arreta handia izan. Basua jartzen dugu lan buruz bera, eta begiratu zer gertatzen den. Bi fenomeno, Itxaron behar dugu pizkatxo bat, eta badijo aurrera esperimentua. Zer gertatu da? Lehengo, txan, kandela matatu zaigu. Zergatik matatu zaigu kandela? Kandela matatu zaigu, suak oksigenoa behar duelako errekuntza egiteko. Eta oksigenorik ez badago, sua matatu egiten da. Kandela edalontzi barruan dagoenez, edalontzi barruko oksigeno guztia hartu denean, gastatu denean, kandela matatu egiten da. Hori lehengoa. Eta zein da bigarrena? Bigarrena da, ura ikusi duzuen bezala, basu barrura sartu dela. Bai? Zergatik? Hau da, edozein sustantziaren propietate bat da. Temperatura eta presioa, bi propietate dira eta elkar harremanduta daude. Zer gertatu da? Errekuntza egitean, berotu eginda barneko airea eta horrek egin du presioaren, depresio bat eta ura barrura sartu da. Bai? Entzungo duzue orain, holako zehose? Bai? Basua altzatzen dudanean. Zergatik, hemen barruan eta kanpoan presio ezberdinak dauzelako. Adi egon, hori da esperimentu hau. Ondo da, egingo dugu bigarren esperimentua orain, bale? Etxeko materialarekin egindako esperimentu bat daukagu, eta horretarako behar dugu kristalezko ontzi bat, edozein, bale? Ez du importa. Zeloa, etxeko zeloa, eta gero sua eta bengalak. Igual bengalak etxean ez daukagun zeo zer da, baina edozein dendetan erosi dezakegu, gabon zerretarako edo gero urtebetetze egunetan erabiltzeko. Orduan zer egingo dugu? Beteko dugu botea, erdi, agitzi gora bera urez, bai? Eta orduan, egingo dizuet galdera. Pizkat gehiago. Venga, onarte. Holan, gitzi gora bera. Zer gertatzen da sua eta urarekin? Zer gertatzen da pospolu bat uretan botatzen badugu? Zer gertatuko da? Amatatu egiten dela, ezta? Bai? Denok pentsatutako zeo omen da hori, ezta? Goazen ikustera zer gertatzen den bengalak botatzen baditugu. Hartuko ditugu, ikusgarri egiteko lau bat bengala, eta ez badateratzen behingo dugu gero berriro, lau bengala adibidez. Eta gainera tokatu zaigu bengala zeamez bat, berezi bat.
Hartzen ditugu bengalak, eta hartzen dugu zeloa, bai? Eta hau importantea da. Zeloa jarri behar diogu, utzi behar dugu goiko zatia despegatuta, goiko zatia zelorik gabe, eta gero hasiko gara biltzen zeloagaz. Bai? Beldurrik gabe. Bueltak eta bueltak eta bueltak. Helburua izango da, hemen dagoen bengalaren zati guztia estaltzea. Bueltak eta bueltak eta bueltak, eta bukaerara iristen denean, mozten dugu. Hartasirik ez daukadanez, hortzekin. Gero egin dentistak bronka botatzen digulako. Orduan hartuko dugu bengala eta piztuko dugu. Eta piztean kontuz, hau dela importantea, guraso, adingabekoak bazarete guraso baten aurrean egin edo gurasoek egin ditzate. Eta piztuko ditugu bengalak eta iristen denean sua zelora sartuko dugu uretan, bai? Ez du balio uretan sartzeak zelora iritsi baino lehen, bestela esperimentua ez da aterako. Eta zeloa iritsi eta ondoren botatzen baldin badugu, ez da aterako. Orduan, sentikortasun handiko esperimentu bat dugu hau, bai? Baina ez du inporta, ez bada ateratzen egingo dugu berriro. Orduan, piztuko dugu, txan, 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 bale? Hartzen duenean sua, zer gertatzen ari da? Norbaitek azaldu aldu fenomeno hau, zergatik dagoen sua urazpian? Txan, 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 txan. Zer gertatu da? Zergatik egon da sua urazpian? Lehen ikusi dugu, pospola botatzean sua amatatzen zela. Eta baita ikusi dugu aurreko esperimentuan, oxigenoa behar genuela. Zergatik egon da sua urazpian? Bengala hauek erretzean, sortzen dute euren berezko oxigenoa. Orduan, sortzen dute errekuntza jarraitzeko behar duten oxigeno kantitatea. Eta orduan, sua daukagu urazpian.